1989ko ekainaren 4an irudi hauek jaso ziren Tiananmen inguruan. Ikasleak tanken kontra borrokan gobernu komunistak armada bidali zuen kalera, ustelkeriaren kontra eta demokraziaren alde protestan ari ziren ikasleen aurka. Hildako ikasleak 800 bat izan zirela uste da, baina gobernuak ez du sekula daturik eman. Amaiera beltza izan zuen beraz, Beijingo Unibertsitatean sortutako Beijingo udaberria deitu zitzaion mugimenduak. Azken egunotan, Beijingeko Unibertsitateak biltzen dituen auzoa Tiananmengo plaza bezain kontrolatuta dago. Kazetari atzerritar guztiek jakin nahi dute, zer iritzi duten egungo ikasleek sarraskitik 20 urte pasa eta gero. Poliziak kazetariekin hitz egiten duten gaztek guztiak galdekatzen ditu. Nor ziren, zer galdetu dieten, zer erantzun dieten. Gobernuak ez du inoiz Tiananmengo gertakarien bertsio ofizial osorik eman, ez da hildakoen zerrendarik ere, eta ondo baino beto izkutatu die gertatutakoa belaunaldi berriei. Gertatutakoaren berri badutenentzat ez da erraza azaltzea, errazagoa da ezetz esatea, ezer ez dakitela esatea. Zenbaitek uste dute, orain debekatuta dagoen gaia etorkizunean argia ikusiko duela. Urte asko pasa eta gero desklasifikatzen dituzte dokumentuak eta probak, eta Txinan ere halaxe gertatuko da. Benetan jakiteko beste 50 urte itxaron beharko ditugu. Normalean, unibertsitatera heltzerakoan izaten dute Tiananmenen gertatutakoaren berri. Mingarria da gertatutakoari buruz hitz egitea. Fakultatera heltzean enteratu nintzen, debekatuta zeuden bideoak ikusten hasi nintzen. Arriskutsua da niretzat gauza horiek jakitea. Eta gobernuak gai hau ezkutuan zergatik gordetzen ote duen eta gaur egungo agintariei zer eskatzen dien galdetuta hau erantzun digu. Beldurra ematen die gai honek, beldurra ematen die jendeak ari buruz hitz egitea, jendeak askatasuna nahi duelako. Utzi diezagutela nahi dugunari buruz hitz egin, nahi duguna sinisten. Utzi diezagutela egian sinisten, ez gezurretan. Azken neska horri elkarrizketa egin diogulako, poliziak atxilotuta eraman nahi izan du, eta galdeketa egin diote bai berari baita guri ere. Ordu bete pasa dugu atxilotuta. Horrelakoak eta askoz ere gogorrakoak ikusi dira egunotan Beijingen, izan ere gobernuaren helburua gertatutakoa izkutatzea da.